escape being a big aeroplane. When the day of technology crash, our beautiful world will stay at the corner. We will live in a lapse of time. Duela ordu bete ditu diate hitzaldi hau aurkezteko eta neurri batean moderatzeko, saiatuko naiz. Uste dut ditu diatela ni daukadan erlazioarekin, euskal musikarekin, eta ez dakit, eta saiatuko naiz hori egiten. Hemen igual bakoitzak hasiko gara bakoitzaren burua aurkezten, ni herrikoa zaretenak hemen aurpegi ezagun asko ikusten ditut. Ni naiz Gabi de la Maza, horik youtuberra, edo euskal musikaren youtuberra. Eta horretik uste dut hemen nagoela. Eta, bueno, eskerretik hor dago Josu, eta zure burua aurkeztu. Ni Josu Bergara naiz, kantautorea edo musikaria, eta Taupak elkartearen izenean nator. Taupak elkartea da sortzaileok gure burua kudeatzeko sortutako elkarte bat. Hasiera baten elgaetik kanpoko musikariak hasi ginen, baina gero gaur egun argazkilariak, antzerikileak, paiasoak, kantaria da, eta hemendik etorri gara bi. Baina nire kidea Txipi naiz, solte taldekoa, bertan abestu edo egiten dut, eta parte bat Taupak elkartean dut kide bezala parte nago egin dut. Taupak azaluen azaldu egin Josu ondo, esatuta gaitez. Bueno, ni Saioko Bainaz naz, ni kantor Marroko elkartean partetik. Marroko elkartean pixka sortu zen Euskal Herrian ikusi genuenako emakume musikarien falta zegoela, eta pixkat agerian jartzeko eta pixkat etorkizunari begira nahi genuenako emakume gehiago eszenatokian ikusi, eta pixkat hor gabiltza lanean. Hortaz aparte be, ibiltzen naiz kontzertutan argazkilari modun, eta hola. Unai Bergara naiz, ez daukat harreman familiarrik Josurekin. Eta Oliba Gorriak kalekoa naiz. Ni Juantxo Arakaba naiz, Glaukoma taldeko kidea eta Bonbereneako kidea ere bai, eta bi hoien izenen hitz egitean nator. Ni Lora naiz, Lora Argarate, Lasti Parti DJseko horietako bat. Eta, ia zer eskaini aldi zuetan gure historia martxoso honetatik. Ni Txerra, Olinaka, eta, musikaria maz, musikazalea, beti denik, eta, bateria jolea, eta hainbat taldetan ibilitar, txargaz, eta, musikazalea bat ez ere. Eta azteko niri pasatu dizkidate, eta hemen daukate WhatsAppean, 3 puntu eta lehenengo puntua irakurri dut ozenki, musika eta testuinguruan. Nola egiten duen testuingurua mezuaren osaketan estenan. Musika, testuinguru sozial eta politikaren isla. Ni igual azteko, eta gero ja utziko dute azteko, ni momentu honetan nire jardunetik behatoki bat bezala euskal musikarena azkenean hemen dauden musika estilo guztienak eta aparte antxinekoak ikusten dut internetean euskal musika ze trascendentzia daukan eta ze gaiak ikutzen dituen euskal musikak. Eta askotan euskera txikia da edo handia den, eta ni hasi nintzenean, nire laneko historiagatik hasi nintzenean karaoke horiek eta format horretan musika eske egiten interneten, ze erantzukizuna izan duen oso handia izan da, ezta? Momentu honetan, abenduan gaudela, da hilabetea gehien entzuten dena, kalkulatu gaur 70.000 klik egongo diela nire bi kanaletan. Orduan, eta dena da euskal musika. Euskal musika, estilo guztietakoak. Orduan, euskera eta euskal musika trascendentzia handia daukala, ni argi daukat. Eta hori abia puntu moduan, lehenengo puntua hori dala,
momentuz, norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, hasiera horrekin, zuen hitza da. Orduan, gaia zan, ze euskal musika testu inguru sozial, politikoa, hori da lehenengo puntuko... Banik apuntuko dut. Eta gero musikarik. Nik komentatzea, etxuz diatenean eta hori, testu ingurua dara oso zabala zan da hori, hasi nintzen, ez dakit ezagutu dutzen dago berriak atera eta interneten badokataria. Eta egia esan oso polita dago, daukatela jarrita historikoki bat Euskal Herriko garai eta honan, eta testu inguru hori buruz hitz egiten dute. Eta pixkat irakurtzen lanak, askok zeukaten harremana edo zelan Euskal Herrian egondan egoera politikoa edo zelan markatu duen asko musikagintzan Euskal Herrian, bai kantu protesta, bai zerran gareko represioan hori gazteak ateratzea gaia edo... Eta pixkat hortik, kriston garrantzia duela politika arloa Euskal Herrian bizi izan dugun egoera guztia egin izan da musika, egin izan diren letretan eta lana. Garai bakoitza desberdin eta baina jarraitzen dela gure egoera letretan ikusten dela, isladatzen dela. Hemen bazaudete talde batzuk gainera gai horiek Nik esango nuke, musika testu ingurua oso importantea da gure garaian eta garai honetan noski. Zuk esan duzun bezala musika transcendentzia asko, apurtzen du barrera batzuk eta testu inguruan gure txat izan zen, noski, ze egoera zegoen momentu hartan eta tal, eta nolabait sistemaren kontra jotzeko bintzat gu sentitzen genuen oso desberdin, normales, ez dakit nola esan, eta gu nahi genuen atara hortik, eta musikat ematen dizu hori, aukera bat, zure mesua saltzeko, amorrua salarazteko, eta sentimendu guztiak hor, eta gero ikusita ze jarraipen eduki duen eta ze transcendentzia, noski, testu ingurua, niretzat da erramenta bat, ez dakit, batzuk ibiliko dira kolektibo batzuetan, mesua zabaltzeko, kasu honetan da musikaren bidez, hitzekin bidez, zabaltzen duzu mesu bat, eta hori, nik uste dut, badu nahiko indarra, eta... Eske gure kasuan justo oso desberdina da guztia, zeberez pena da, baina euskal musika oso gutxi daukagu gure estilokoa, orain agertu dira remix batzuk, baina oso gutxi dago, orduan letraren historia guzti hori ez daukagu. Beste era batera igual hartu daitezke gauzak, baina funtzio hori edo daukaten igual beste talde batzuek guk ez daukagu. Eta nik uste dut ere horretan izan dela pixka bat, ez dakit izan den booma edo zer izan den, baina igual gure kasuan ere bai, egoerarekin batera, orain zeu zer gertatu da, gure musikak edo dauka gehiago estanda, eduki beharrean mezu argi bat edo ez dakitzelan esan, orduan jendeak ere erreakzio oso desberdina izan du, nork pentsatuko luke plazetan gertatu diren festak gertatuko zirenik, ez dakit. Orduan igual egoerarekin ere hor ikusi da beste ate bat ireki dela, beste erabateko... Asteak aldatu dira, ez igual gehiago kalean ibiltzen ziren protestak eta holan, igual ez dakit igual hemen berretzen dago mezu argirik gabeko gauzek. Jarrera. Hori ere isla bat da. Gure kasuan adibidez, argi geneukagu, hasi ginean taldeakin eta letrak edo genek egun mezu bat botan genuela horre bai, ez genuela egingo, ez dakit, lorei abestu eta hori oso politak egitzen daizkigu eta dana, eta menditik urtak egotea, baina ez azkenean ez ginela biziko sorbalda emonez atxeti daukaguna, ez, badakigu hori ze testu ingurutan gauden, hasi ginean beste testu inguru baten geunden hemen bai, baina azken finean hemen gauza asko daudela gertatzen direnak, komunikabideetan beha sartzen ez direnak eta dana, eta orduan
azkenean bai letra jartzerako orduan eta horri bai begiratzen dioz, ezta, eta azkenean inkonstienteki ozean ez dut beste modu baten ez genuela plantatuko, bez? Ezin letra katerako, beste modu baten, eta gozen abestik bat. Hor azkenean euskal musikan, hamarkada desberdinetan, askotan hitz egiten den euskal musika berria, 70 hamarkadan horre lehenengo uholdea hasi zela ez do kamairurekin, hor ondino zegoen frankismoaren zensura, era metaforikoan askotan esaten ziren gauzak, gero Franco hil eta esplizitatu ziren gehiago, eta gero bizi izan ditugu beste hamarkada batzuk, gai horretaz ari zaretela, eta hori, ez dakit nola oraingo egoeran, ni behintzat euskal musika edo letrak aztertzerakoan batzuk oso esplizituak dira, eta ni letra bat hartzen duzunean, eta ni enteratu naiz zer esaten zuten letra batzuk, eta askotan duela 30 urte kanta batzuk esaten zituzten, edo botatzen zituzten mezuak, edo oso handiak ziren, oingo kanta esplizito batzuk baino. Hori ez dakite zuek nola ikusten duzue. Prozesu, euskal musika izan duen prozesu, beti mezu soziala, politikoak eta gai desberdinak presentek izan direla, era desberdinez. Ez dakite... Nire kasuan, eta hori hildo horretatik nik ustean dut azkenean kanta bat dituzunean modu ezberdinak daude, inspiraziorako. Kanta bat dituzunean, edo eskultura bat dituzunean, edo ikuip bat dituzunean. Bat izan leke inspirazio bat politikoa, izan leke gizartea, edo izan leke maitasuna, edo izan leke dana dalako. Alde batetik, bai ulertzen dut euskaraz kantatzea autu bat dela. Naturala, izan leke euskalduna zarela eguneko egunean, edo bestela izan leke artifiziala, edo bentsat edo autu bat propioa edo dana dalako. Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, bai ustot, jente askoren gana entzeko, Euskal Herrian, 8.000, ez da hitz, nik entzat nire inguruan, badau jentia nire herrian, eguneko egunean euskaraz bizidana, eta badau jentia Bilbon bertan, eguneko egunean gazteleraz bizidana. Orduan, badau jentia gazteleraz bizidana, eta ez dugu entzuten euskal musika, ez duelako nahi, edo ez duelako sentitzen, edo dana delako, ez? Eta esaten dute, eskenik ez dut ulertzen, baina entzuten dute ACF eta ez dakite inglesa. Orduan ikusten hor, gauza asko daudela, erdien, ez? Orduan alde batetik hori harrik ikusten dut, eta gero beste alde batetik testu inguruak markatzen dauela, nik uste gauza logikoa dela. Porque eskultura bat etzezunean bai testu inguruak markatzen zu, ez? Porque ez paguzu harririk ez duzu bitzen eskultura hori, ez? Igual jan behar duzue, eta beste gauza batzuetan digatu behar zara, ez? Orduan, bai egia da, ni oindala 12 urtaz nintzena musika egiten, eta bai ikusi dutela, nire diskoetan badagoela aldaketa bat, neurri baten, politikoa igual ez horren bestekoa, baina igual estetikoa auto ezberdina egin dut, porque hasieran hasi nintzen ni bakarrik joten, gero kantautorea nintzen, baina pop rock talde bat neuken atzetik, eta gero azken 2 diskotan talde bat dukot, baina soka leukote bat bai. Orduan, azkenean bebai da, zuk ze musika entzute dozu, nundi datorren entzuten dozu musika, eta zer da nahi duzuna. Orduan, guztot, bai, testu inguruak markatzen zula, baina bebai zuk ze iturrietatik edaten dozun, eta zer da nahi duzuna argitu. Bai, ni esatean joan, igual, nik testu inguruna oso argi daukat behin abesti bat iteakon edo musika sortzeak orduan testu ingurua hor da hola, baina eske izan daiteke konstientea edo inkonstientea, bai, esan nahi ni personalki jartzen naizenen letra bat iten askotan igual, eta hoian nire kontua da, ez daukat argi ez euskera zingoeten, ez erdera zingoeten, ez zertaz hitz eingoeten. Askotan esaldi bat nahikoa da letra bat abitzeko. Baina gero nire inguruan dagoen testu ingurua, osea, Juantxo Beak islatuko du letra hortan bere inguruan da ona, osea, modu personal baten askotan ere testu ingurua hor dago, implizituki edo esplizituki, baina askotan hortiken abituta nik behintzat hola ikustet askotan. Zentzu batzutan, bai, kasu askotan, testu inguruan gertatzen den zerbait konkretua edo aipatu nahi da, edo hortaz hitzein nahi da, edo dena erakoa, beste askotan modu zeharkako baten.
azaltzea nik uste, ez? Bai, askotan politia hori izatean etzako. Osea, zuk esan dezuna leheno letrak modu metaforikoago baten iten ziela, gero esplizituago, ba igual bien tarteko bideoi, ez? Aipatzen ari zarete gau, ez dakit erabili duzue aditz bera, biak, sentimentuak, sentitu, orduan, zuke hor dago azkenean sentitu eta identitatea egon daiteke hor, zerekin identifikatzen zaeten, edo azken hori transmititu nahi duzu, ez da? Identifikatzen baldin bazara, sentitu, uste dut horre biak aditz bera erabili duzu. Sentimentuak hor dauz, ez? Gure kasuan adibidez amorrua zen batez ere, sentimentu bada. Eta garai horretan, batez ere islatzen genuena, batez ere amorrua zen. Horrek ez du esan nahi, beste sentimentua ez da... Ez da beste zeren kontrako ezer. Sentimendua da, ez da hitz polit bat, ez da metafora. Antzekotasuna daukan zozer. Ni bai ikusten dut testuingurua beharrezkoa dela, ingurua hor dago. Eta hor dago testuinguru politikoa izan daitekena, herri batena eta herri zapaldu batena, eta gero bat da testuinguru propioarena, pertsona batena. Ez dakit, baitasun kanta bat, testuinguru bat dauka, zer dakit. Horre nik uste dut beharrezkoa da hor dagoela. Ezin duzu testuingurutik kapo ezer egin. Ez du bertu ondo galdera, hain zabala da, ez du gara... Bai. Ez dakit zein den jarraitu behar dugun aria. Ez, Toma! Niri erori zaite, bomba bat bezala. Ba, ez dakit... Horrekin batera ni, kurtsu eta horregar, baina bai egizera, kanta bat egitezu nien, zuretzat gauza bat esan nahi dagoela, baina igual jasotzen dagoenantzat beste gauza bat esan nahi izango dagoela. Eta nahizta, batzutan letrak ez dienean oso esplizitoak, eta ni, Juan Carlos Pérez egaz espaldi, horreiten, eta holan esan loteatu ezegunean zentzu bat eukela. Horregan, maite menduta herriko neska batera, zazak izan, baina sortziniak kantakin pasada historian zehar, jendeak pentsatu duela gauza bat esan nahi duela, eta beste gauza bat esan nahi duela. Ezkenean kantak hartzen dute bide bat, edo kuadro bat, ez? Igual barrotu zuen ez da bizar. Testuingurua bat hartzen dute bide bat edo beste bat. Askotan, testuingura, zuk esan duzu, pentsatu gabe batzuetan, zuk esan duzu, ataratzen da, batzuetan. Ez daude pentsatzen zer, tal, hori. Ez gara bizi modu isolatu batean, edo mundu isolatu batean gu bakarrik. Eragina noski duela, izan behar du. Ez bezala ez dute... Nik uste horrekin batera, badagoela gauza bat argitagarria aldatu dena, eta batez ere azkeneko malgutzetan dela konsumerako modua. Eta konsumitzen dela internetetik, gehien bat. Orduen, jentea ja, ez daukaren argi disko bat, fisiko bat ataratzea edo ez. Kantak pagarbata batera joteza, eta nik ez dut diskorik nahi, ziren nik urot Spotify dago, otia eta listo, edo iTunesen, edo ez dakit nu. Eta gero, jenteak konsumitzen dagoela musika edo bideoak edo zaizez YouTubetik. YouTube ezazioen boga dauzenak edo horrek, ez? Orduen, hori bai izan da irautza bat. Eta gero, ez dakit, nire ama gaztea zanean, batzute zegoen Argoita nahi arrabeaken musika, eta zan, ondarrutik iera gertuan musika zalako eta ez dakiz zer. Ezke bera jintzezu klik eta duzu txino baten musika edo errusiar batena. Hori da testu inguri aldatu dagoenen ustez, ez? Bueno, Josu sartu da bigarren puntoan. Oso ondo, orduan jarrai gaitezkek hildo horretatik. Hori, Euskal Herriko musika ezin da gaur egungo egoera, eta hori, ekoizteko musika eta konsumoa nola dagoen, hor ja hasi da gaiarekin moduak aldatu dira, baina... Aldatu dira nahiko txo, klaro. Ez bakarrik Euskal Herrian, klaro, horrek azkenen eragina izan du gure euskal musikan ere bai. Ni flipatzen naiz bastante aldaketarekin, zuk esan duzu, orain dana dago eskura, gu adibidez egiten genuena, ez zintekin, grabatzen zintaz, irratian grabatu, abesti bat, horrela, eta entzun dut talde bat, grabatze, hostia, nola lortu, klaro, orain hori da, ja, darpazu ja, osea,
Eta nahi duzu, ja, gainera. Hori alde batetik, ez? Osea, oso eskuragarria dira, horretan gana, lehen ez, eta bueno, alde batetik zeukan un rollo polita hori, ez? Lortu dute, hori, eta taratzen duzu zelea, hori aldatu da nahikotxo, orain eragina askoz, aldu daiteke gauzak askoz gehiago, lehen baino, eta medioak, klaro, desberdinak dira. Baina nire bai uste dut, profesionaltu dela gehiegi asuntua. Ni ikusten dut orain dena, nola dagoen dena, digo, agian galdu da pizka bat, naturalidad, ez dute igual orokorrean, denetarik egongo da, eta noski jende naturala dagoela, leku guztietan, baina grandes, hasi, nik ikusten dela, aldatu da, hainbat urtetan, internetetik, garaietatik, eta ez dakar zer ikusirik, kontzertuetan, dana aldatu da, nik uste dut kriston aldaketa, baina. Nik dildo horretatik nire ikusten dut, dagoela kriston dibertsifikazioa eman zala, kriston talde pilo bat ezaguteko aukera daukagu, baina gero eraberean, paradogikoki, danak dira oso antzekoak. Behintzat inguru batzuetan, zan daitezkenak txosnak adibidez. Oin egon dala talka esnebeltza eta baixarrunak eta trompetak, gora eta beira, eta paradogikoki hori gertatu da, hainbeste informazio daukagu, ez dakigulan zerekin gelditu. Eta zertaragoaz errezerena, el que suena parecido, pues me quedo con esto, en vez de arriesgar, lehen askoz musikak nik uste dut bazeukala beste balio bat. Lortzeko asko zailagoa zanez, hori izan, hor daukazu ja zozer kutsuna zuretzako, hor hartzen duzu bat eta zurea egiten duzu. Oin nik uste dut zailagoa gala, eta belaunaldi berrientzako are txarragoa edo zailagoa ez dutelako ezagutu aurreko musika lortzeko edo konsumitzeko modu hori, ez? Eta 11 urte ditut, ez dakit zelan ni bizi izan dut, zintena eta hori dana, eta nik bai ikusten dut, hostiaz. Hola diferentzia bat, kriston aukera dituzu musika lortzeko eta ez dakiz zer, baina gero ematen diozun balioa ere, zertan nahi dituzu, eta 7.000 giga musika izan, nik egia esan 20 diskorekin nire bizitza egiten dut, no necesito más. Pero aukera ezagutzeko eta beste sentsazio berriak lortu nahi izan hori, baina ni 20 diskorekin nire bizitza uste dut badaukara egin da. Eta gero aparte hor, bai, sartu gara, gaudela singelen garaian. Ez da diskoa, gara single bat sartu, eta hori da kontsumitzen duguna, berdin zaigu talde honek hitzen dituen beste guztiak. Hainbeste dagoen ez, diskoa galdu du, balio hori, galdu du, eta bueno, eta zertan txarra izan behar, baina bueno, da paradigma oso desberdina, taldea ezagutzarena. Ez da nizu ikastutzen, jendea joatea kontzertotara, single bat entzun duelako, single hori entzun kontzerta, eta gero alde egiten du. Hori nik ikusten askotan, adibidez gaur egun, gazten gara. Joatea zinen eta talde ezagutzen zen un kontzertuan edo. No, askote zuen musikari batek esate zeuen biru dutela Plaza del Basen, espaldi. Eta jendeak egoela itxuten Australian blog jotzera. Eta hor jendeak esatzen zuen kanta bakarra esan hori txup-txup-txup joaten nuena. Eta jozutenean hori jentetan akusala. Baina, ez dakit. Hori, nik uste gaur egun gertatzen dela, eta kontzertetan igual gertatu lekela. Baina batez ere gertatzen dela, konsumitzeko beraz, gertalako. Osea, dugu de kultura de klines esaten dena, azkenean hartu, konsumitu eta bota, askotan. Eta hori, nik uste zailena da talde berrientzat. Porque ez pausu behitzen gauza bat oso deigarria, oso ezberdina, oso zaila da burua ateratzera jente masa kritiko batek ezagutzeko musika eta nienaz nire konturek erraten, porque sorte aukeotzen horri baten edo danadalakoa, baina beste ikusten dutez 20 urteko gazte bat edo 25 urteko dedikatu nahi dara musika egitera edo nahi hori dukena, ez dakit. Alde batetik internet bada lehio handi bat zure gauzak plazaratzeko edo youtuberra bilakatzeko dena dalakoa, baina beste alde batetik bai, horren beste gauza daude oso zaila dela burua ateratzea eta zeo zer ezberdina ditzen dut eta pena merezi dagoen. Horre bai ni ustez eta daiteke, kasu askotan igual, justo azkenean taldeetan normalena da bakoitzak egitea nahi duena, edo gustatzen zaion musika edo
Gero, gertatzen da bai beste esperimentu horiek, nahi batera burua, eta zer egingo dugu, egingo dugu ez dakiz zer, ez aigu gustatzen, baina nahi dugu batera burua. Eta azkenean hori bai, gero daukan ibilbidea horrek, bai, izaten dira hori, hitz hori edo kanta konkretu batena, urte bateko, eta gero, eta talde hau, ez da existitzen. Naskatu horielako, esaielako, eta beraiek gustatzen ez egiten duten, ez? Eta askotan, esperimentazio horrek bai daukan arazoa askotan izan daitekela hori, ez? Izango gara hemen originalenak, eta egingo mierda hau ezaigula gustatzen, baina ia honekin egiten dugunez bombazo, eta ez dugu ez da guk sinisten, ez? Egiten dugunea, baina, bueno. Jo, hori da lehenengoa, da, sinistu egiten duzu. Ez badago hori... Claro, baina azkenean hori minutu bai lotuta baina bide berri horietara, ez da, egiten dute olako zerbait, zuzenean YouTubera doa, eta ja munduan zabaltzen da, ez? Orduan, zabalpen horrekin lotuta dinote internet eta guzti horrekin oso erraz heltzen dela bun hori, eta gero azkenean da hori, sobreexplotazioa edo azkenean talde edo sortutako hainbeste satelite horiek edo ez da izan definitu, gehiago kargatzen dutela, ez? Azkenean... Ni horrekin lotuta ez dakit, nik sasoi batean euskal musika, adibidez Franco izenean eta hori, Espainiako diskaetxeak egin zituzten bere selloak eta ibili ziren hemetik eta oso horreza zen edonor kantatzen zuena diska bat grabatzea. Hori joan da momenturen batean oin diska bat ataratzea, hor aipatzen ari zarete, oin momentuan oso erreza da mundura edo kanpora ataratzea, baina diska bat egitea norbait berriarentzako zaila. Orduan, hor dago... Ez pentsa, nik uste dut gero eta errezago dela disko bat... Crowdfunding eta... Ez da diru barik ere, gaur egun etxean egin dezakezu disko bat, duina ditu, berdin zait. Esan nahi dut, hor dago banaketaren kontua hori beste kontua da. Eta interneten geratzen dela, beste dauenez, zelan sartu musturra hor. Hori da zaiena, baina diskoa grabatzea berez, gaur egungo teknologiekin oso erreza da. Hemen nahi esaten, interneten pilo bat daola eta emateu, eta hori izango da, nik ez aurreko egoerak ez ditut ezautu, orduan evoluzio bat buruz nik ezin detitzein. Baina emateu aigala interneten egongo balia bezala kriston pila eta hor destakatzea zaila da. Azken finean interneten da hona beti ondana da. Osa, internet manejatzen, interneten barrun eragin gehien dauzkaten komunikabidek, guain arte internet etxe honene, hor zeudenak dira, eta mutatuko dute, aldatzen jungo dira o lokesea, baina internetaz baliatzen dira, haundikoak eta haundiko izateko. Nik uste hori gutxi gora bera hola dela, eta gaur egun dauden plataformak eta musika Euskal Herrin, euskal musika edatzen duten plataformak, internet etxe honen dien plataforma oso antzeko diela edo berberak ez esatearen. Orduan, bai, aldatu da, mundu guztik indezake gaur egun ia disko bat, esan dezun bezala, duina izan edo ez bere etxen, baina gero edatze prozesu hortan edo musika ezagutarazte prozesu hortan filtroak oso antzeko bat diala esango nukenik. Osa, leheno igual, zeneukan atea itxita ez zituzelatako disko bat aterako, pentsatu nahi ez dakit nola zen. Guain egun, gaur egun, disko bat igual ateako ez du, baina jazta, hor gehatuko asuntoa eta puntu. Horrekin lotuta, ikusi hotena asko da, aldatu dara bai, autoekoizkainaren asuntua, ez? Bai, elkarte neurrian, ez bakarrik, estrukturak, elkarteak, neuk esango bide honetatik goazela, baina nintzat bide ezberdin batetik bai goaz. Ez hor dago, Berenea, Astra, ez dakit, nik taupaka musikerria horretan ezagutu dut ez bai batzuk, kapatetik, batzuk barrutik, azken da, beste modu ezberdin bat, lehen zan elkarrek esaten zuena eta punta. Eta bintzatzen gaur egun gaur beste zea bat, elkarrek beste batzuk ez baina. Alare, eta esaten joan adibidez Durangoko azokan daun irudia eta interneten daun irudia ez dira oso ezberdinak. Zuzuaz Durangoko azoka eta elkarre dauka kale oso bat. Eta gero gaude hor, bombero, taupaka ez dakitze, isla txiki batzuk, eta hor gaude gure tokitxoa egiten. Baina esan nire ustez ez da hainbeste aldatu da musika egiteko modua eta egia da, gero eta jende gehiago dagoela musika egiten, gero eta estilo gehiago daudela eta hori oso pozgarria da, eta gero eta arriskatzen duen jende gero eta gehiago ere bai bada, baina gero izebergan punta osatzen dutena, hori ez dut ustenik asko aldatu danik. Eta gero eta leku gehiago jotzeko eta hori, Gasteizen gertatzen da, egun berean,
Eta ordu berean, kasi, 3 edo 4 lekutan, kontzerturen bat. Hainbeste kontzertu dira, baina, bueno, ja, faltatu dena, eta hori, lehen zeukaz, aukeratzeko, zerbait, dago kontzertu hau hemen, orain da, zure hirian daukazu, betxan hirietan, aste bururo, eta, bueno, zorro badago. Nire saiena gaurko egungo egoeran da, lortu konexio, bai, zuk egiten duzu, diskoa, bai, kontra, baina guri dintzak gustatzen zitzaigun gehiago, zuzenean, direkto eta harremana, igual hori ikusten dut batzuetan, joaten zara gaztetxera eta jode, talde superona ez dakiz zer, eta laukatu, ez dakiz, igual ez zaizu ailegatzen komunikazio, ez dakiz zergatik, baina bai gartatzen dela askotan, ez bada, ez dakiz talde o tal, zenbat talde jotzen, eta bueno, publikoren ez dakit, hainbeste dagolako ez dakit, zalantza dira. Ni ez nago orain musikarekin hor... Bueno, esaten da, gero eta jende gutxigo muitze omen da. Nik ez dakit, nik kontzertutara, gero eta jende gutxigo muitze omen da, esategu ez dakit. Egia gero eta kontzertu gehiago dela eta jendea, nik esatzetan antzekoa izango ala, kopuru aldetikan. Baina gero ere bai egia da internetek asko errezten dula, zuk talde bat ezautu nahi bale mazu, etxetik anola itezu, klik, eta jazta. Ezautzen duzu, leheno pentsatzen, eta nik adibidez bain nola hartzen, nik talde bat ezautzea gaur, nik joa kontzertu pilo bat eta jakin gabe ze kristo aukitu goetenan. Eta hori da politianetzako, baina hori bai igual galdu inda ez, pixka bat. Zuin dauz, zuko lehen esan duzuna, izteberreko ian dauzena, noten du bakarriko ikustera dara jendea. Bai. Eta dauz, musika zuzenean kriston, kontzertu pila bat kriston, estilo ezberdinetakoak, baina ez da jendea. Orduan hor herribidean zer pasada gure garai honetan. Jendeari ez zaio iristen, musika iristen zaio, baina ez dago bero musikariak eta jendarengan... Ez dauka horren besteko baliorik. Lehen entzuten nuen zinta bat eta pilak askatu bat egual manera. Eta zinta bardina, etengabe. Horren ez dauka zintarik ez. No me gusta, siguiente. Pasamos a la siguiente. Erresteak eduki ditu gauza txar batzuk eta gauza hon batzuk. Gure kasuan adibidez guk ekoizteko ordenagailu bat bakarrik behar dugu. Guztia... Claro, hori pasada bat, da nik askotan beste saiatzen izen torno batzutan egoten ezagutzeko lehen hori zenan egiten zen. Nik adibidez jaizte ditut plugin pilo bat eta gainera gratis dauzkat. Eta hori berez, zeozer fisikoa zen, lortzeko joan behar zinen ez dakin ora, orduan nik eskertzen dut eta oso, estoi agradetida ez dakizelan esan, hori hain eskura aukitzea ez, ordenagailu baten dauka eta nork ez dauka gaur egun ordenagailu bat etxean. Orduan horrek erraztu du pilo bat dintzat musika elektronikoan asko, ordenagailu batekin egin dezakezu edo zer. Gero egia da, zabaltzeko orduan ere pilo bat dagoela, baina guk adibidez jasotzen ditugu jende oso gaztearen lan pilo bat eta lan oso onak, orduan hori orain dela urte batzuk ezin zen ez da pentsatu, hori oso zaila zelako, baina sukuratzen dut gauza askotan gertatu dela hori, musika elektronikoa adibidez, lehen gauza fisikoak behar zenituen ez, oso zaila zen, orain softwarearekin, ordenagailuarekin egin dezakezu, baina orkesta batekin grabatzea ez, pilo bat instrumentu behar dituzu, edo klarinete bat, edo ez dakit flauta, hori gauza fisikoak azkenean zailagoak dira koordinatzea, zuzenera eroatea, grabatzea, orduan musika elektronikoa ekarri duena da bintzat, hori erraztu da. Gero komplikazioak dauzka ordenagailu batekin lanean zaudelako, orduan gertatuko zaizkizu gauza asko, baina gauza horretan erraztu da eta dauzkagu eskura pilo bat herramienta. Orduan horrek bai azeleratu dezake edonork egin ahal izatea bere lanak. Elektronikoki ere egin alditzen. Gauza honekin eta txarrekin zebidean pilo bat gauza. Hori da, bai, eta ez dituzu, eta nik kriston sorte aukidut, zer nago pizka zubian bezala. Ezagutu dut, baina oso kontaminatuta nioan, esatera oso asko kontsumitzen dut interneta eta ordenagailua topera. Baina konstiente nahi zer lan duen horrek, eta baina egia da, jende askori ainerraz heltzen zaiola, azkenean guztia dela, preset dira soinu bankuak bezala, ikasi beharrean hori zelan konstruitzen denez edo zer den aparatu bakoitza edo zer ari zaren mugitzen. Zain erraz dauzkagu eta inbeste dauzkagu, azte zarela begiratzen, jakin gaude, ia. Orduan egia da, lan asko ari direla ekoizten eta oso kalidade askoko, baina ez dakit ze puntutara arte garen konstiente zer ari garen edo ze soinu ari garen sortzen.
Orduan, klaro, dauzka gauza honak eta txarrak, ez? Hain eskura ukitzeak sortzen du aktibitate pilo bat, baina igual inkonstienteago gara zelan sortu dira. Baina nik uste dut guztiarekin lehen ikasi behar zenuen pilo bat, orain guztia begiratzen dugu internetan, ez dakit zelan esan. Osea, ikasketetan ere ikusi dut guztia aldatu dela, eske interneta guztia aldatu du. Orduan, aipatzen ari zarete, alde batetik ditugun, gainera uste dute kointzidentzia bat egon da zuen diskursoa eta zuena, alde batetik ekoizteko dauden teknologia berriak eta erraztu duten bidea, erraztu dute gero ekoizpen horiek gero, ni momentu batean planteatu dudan eta arrazoiez honek esan du oin oso erreza dagola, eta gainera kalitate igual lehen era analogikoz grabatzen zena zailtasun handiak, tresna asko behar ziren, oin tresneria murriztu da eta errezago izan daiteke, baina azkenean horrek ere ekarri du taldeen ugalketa, edonork zerbait prestatzea eta hori. Eta orduan, pasatzen gara 3. gaiara, eta etorkizun hipotetikoa abiapuntutik hartuta oin egoera honetatik gaudela eta aipatutako faktore guzti hauekin, teknologia berriak, erraztasunak gauzak egiteko, edonork hori dena eskura, ze etorkizuna ez dakit, eduki dezakegu euskal musikan, aurreko puntutan ikusita, ni uste dute lehenengo gaian tratatzen zen testu inguru sozial politikoa eta Euskal Herrian gai horiek lantzen jarraitzeko, zein da etorkizun hipotetikoa euskal musikaren? Ustez falta gana gaur egun eta lehen basegona esan kolektibitatea. Hizkuntza gutxitu eta zapaldu baten inguruko kolektibitate bat. Niri berdin zait, ez dute, nire zilegi iruditzen zait, profesionala izatea, herrikoia izatea, iraultza egin nahi izatea musikarekin, niri berdin zait, baina hor bai falta dela. Ez dakit dan ente bat, ez dakit mugimendu bat, ez dakit zozer falta da, baina bai ikusten dut dagoela bai komunitateak badauz, baina gero euskaren inguruan, edo euskal musikaren inguruan, falta da hor puntu bat danak bide bat markatuko duena. Ez dakite horrek ere itxiko zuen sorkuntza maila o gauza desberdinak egiteko aukera hori txikituko zuen, bai ikusten dut behar dugula dano batera zozer erain, ez? Hori zera, duela urte batzuk musika herriak... Frankismo garaian, ez doka mairu aipatu duzula, balen bazeuen, hor, askoz murritzagoa zen. Oin daukago, kriston aukera, oso zabala da, baina ez goaz bat, inora, bez? Eta ulertzen dut, musika egiteko moduanera, talkak egotea, ezin dut profesionalak, ezin dut horren ozeke, txorrada, nire ustez. Horre, nire ustez falta dela hori ez. Hori inoiz baino komunikazio gehiago dagoenean. Inoiz baino errazagoa izan daiteke, edo inoiz baino zailagoa. Adosten, zozerre, aman komunian badaukagu. Eta badaukagu, hizkuntza, ez? Baina zer da euskal musika? Nire ustez euskaraz egiten den musika. Claro, baina hor, estilo ezberdina da, eta adibidez, ez da berdina igual, bideo zigiluak egin dezaken musika estiloa, edo kaotiko edo etxarri aranatzakan hortan entzuten da musika. Ez que dira bi mundu diferente musikalki. Estilo estetikoki. Claro, ez du lehen komento duzun, oso inmodia guztiaz nentzetan biztarduna, ez? Que si estena, ez estena eta dena guzti hori. Osea, zuk imaginatzen du noiz baiten lisago jotzen sakanan edo kaotiko irunen. Osea, ez dakit. Osea, gu berez oso itzia gara hor, gurean, bakoitza berien. Ez daukagurako kolektibitate hori. Claro. Osea, edut. Horre, bideak izten dira edo zabaldu, baina, claro, nik ulertzen dut, eta bideo dut maite dut, eta kaotiko ez. Baina nire musika egizokak bideotzekin. Ez dira, nik ez dut netzako musikaren edaten esen musika estiloan, ez zonan nemugitzen zaren, azkenan oso gurekoia garela, edo, bueno, nire musika, baina hori sumatzen eta askotan ez, eta nire estilo musikala, nire jendea doa ikustera, ez da, adibidez, Jazzpana festivala edo atortzurro bat. Osa, eske joaten da jende, incluso diferentea da. Igual Jazzpanan ez duzu, atortzuen ez duzu, Jazzpanara doan jendea. Edo, zerratik doan jendea atortzura taldengatik, eta ez dana, osa,
atortzun rodalako. Ez da bien, eske jendea gaur egun be oso... Ba, ez dut uste hankan mundu guztietan behar danik leku guztietara, ez daukaz entzurik, ez. Bakotza da, bere espazioa, bere estena txikia, esako dugu, edo egiteko modu. Estena txiki asko... Zer daiteke lan egitez, komorenearena. Ez dagoela estilo haman komun bat zigilu horren pean. Da, egiteko modu bat. Ba, egin bezatela, de puta madre. Baina, nahinot, estilo ez, gune asko daudela edo gune edo, ez da Ba, edo geto bihurtu dienak, bai, esan ez da daiteke. gaur egun hori... No, nik adibidez hor esatezunen hildo bat edo izango litzateke puntu komun bat, ez? Daran artean, ostra, hor sartua, ez oso toki bai egitan. Nik adibidez, nire ikuspuntutik nik uste inbar deuna da, talde bezala o sortzaile bezala o deitu nahi ez duena bezala, entzutea gustatuko litzaiguken kantak. Osea, horako zerbait. Bakoitzak indezala apostu beretik, bere estilotik, bere... benetan sinistu ezala, eta ez da ia erori zugek leheno aipatu ezuen trampa horietan, osea, atajoi gabe egin behar diala hemen gauzak, nire ustez. Hoi da kontua. Gero, puntu komunak, ostra, igual aurkituko ditugu. Igual ez, nik adibidez bide hutsekin, kriston harremana daukat bereekin personalkita hola, gero musikarlon, gustatzen zait. Nik Lisabon kontzertu bitan egon naiz, eta baten pasanun oso gaizki, eta besten pasanun oso ondo, ez dakit. Hola, Lisabola da, eta nik berekin ze izan dezaket komunen. Azkenen igual ez dira gauza esplizitoak, igual badia iteko moduak edo ze bide hartzen ditugun, bakoitza bere estiloa, baina zein dian bideak, ez? Eta nik uste hortan, kolektibo txikik edo geanok, daukagula komunen, atajoi gabe ibiltzen gehala, nik uste. Eta non baita eristen malin bada kolektiboetatik ateatako zerbait, atajoi gabe izan delako kontzientzia hori daukagu, eta... Ezkenean nik uste itxasunean gauza bat, kanta bat itxasunean, disko bat eta itxasunean dudan alakoa, kontzertu bat itxasunean itxasule zuretzako. Bai, budi gabe. Baina, azkenean da, zelan planteatzen zuen, ez? Beste batzuk gure dutena da, edo beste batzuk, beste orokorrean, eta zilegia da, nik ondo ikusten dut, azkenean gure dana da, diskoa saldu eta ospetsuak izan, eta telebistan urtean, eta ez dakiz zer, baina azkenean da hori bide bat. Ez da argi hori ez da lanik bidea. Baina bai, unek esan dagoenean, punto eman komun bat bilatu behar dugula, edo ona izango zala, nik ez dakit estruktura bat dan, baina bai egia da, kolektibo moduen, euskal musikariok edo sortzaileok, igual ez dugun egiten gauza bat dela indarrak batu, keja itxeko, kolektibo moduen. Ez dakit posibiletan utopia badan, baina adibidez. Ego irrati publiko bat, dana gauza bat usta buena, ez? Eta gauza nik bentsat argi izate dut, ez? Gala radioformula bat, Beverly Hills 90-210, zora radio bat, azken no dira. Deku Katalunian, kota daude. Irrate guztiak, publikoak eta pribatuak jarri dituzte derrigorrez, eguneko 30% euskeraz. Por ley. Katalunian euskaraz. Katalan. Hostia. Ondo gozaztea. Ez txarra. Ja desu ez dakit. La Cope eta hartzen da musika katalanez, eta flipo etxezu. Eta hemen Euskal Herrian, nik ez du esango hori inbierdanik, baina nintzat errealitate guztiz ezberdina dela. Frantzian, sortzaile guztiak, ez dakit zenbat kontzertu bat dituzte, eta dute soldata bat. Nik hori, Joko Herrian dauz, eta da, baina batzu da ingenieroak dienak eta kafen itzen da dela biharra. Eta perfectamente ulertuta dago gizartean, kafek jaso behar dauela diru publikoa, gure dirua, hacer trenes en Arabia Saudí. Hola, danak hon bidetzau diruen. Baina niri, eta nik ez dut eskatzen zuen senyorik, ez dut eskatu inoiz. Baina urartzen dut, bat, ez dakit, poesia liburu bat atera behar dauena, inork ez dutzela erosiko poesia liburu hori, igual behar da diru hori egiteko hori, ez dakit. Eta diru publikoa da, eta diru hori ez da emoten. Ez dakit, erabiltzen da beste gauza batzuetan erabiltzeko, BBK Laipeko kontzertuak antolatzeko, ez dakit, holako gauzak. BBK Laipek ematen da diruen eta eguneko, ez dakit, 5-6 bider gehiago Durako Asokaren motu zaina baino. Ze interesen erantzula da hori. Arrakastu duelako, ez dakit. Genen nik uste dut gauza asko daudela, baina orokorra esan nuke, bai euskal sortzaile moduen edo mugimendu moduen elkartzeko eta keja egiteko sektoriala hori falta segula. Ez dakit. Balda inertzia bat, inoiz ez dela egin,
edo ez dela beharrezkoa, baina nik bai zentrotan hori sentitzen dut. Eta taupako moduen batzutan, keja hautzen eitzen gara gauza batzuetatik, eta emoten dugu itxura, que somos los que se quejan todo el rato. Eta hori da gauza bat, askotan esaten digutela, eta gure inkoherentziakin, eta baina, entzat azkenean horrela sentitzen dugu. Eta ni horregatik nagotu, eta opakan dakit, ez dakien indarra egiteko, eta beste batzuekin elkartzeko, eta... Ez que ustez hori idea azkenean doa, bai, lehen hasiera zabaldu dugun bezala, ez letrekin, ez akizera, azkenean da sentimenduena, eta nire ustez letretan botatzen duguna bezala, botatzen dugun bezala, gero beste letretatik kanpo edo etxegin behar dugunean, edo esatu behar garenean, edo nagizean, horretarako gai izan beharko gineateke bilatzeko beren joan artean, edo bakoitza den lekutik edo dena delakoa, bilatzeko puntu amankomun horiek, eta azkenean gero danoko lakoetan edo tabernetan, edo ez dakizer, beti topatzen ditugu gauzak, eta esatzen gara hor, eta esaten dugu, eske hau horrela egitea, ez dakizer, azkenean hori, topatzea puntu amankomun horiek, bidultzekin egon daitezken puntu amankomunak ediz, eta ez kontrakoak, bilatzea gehiago, zelan bateratu eta zelan egin, ez da, honen kontra. Ni orain entzun dut hemen, uste dut airean geratu direla galdera batzuk eta erantzun batzuk. Ni Josuke hasi denean, berak esan du gauza ni uste dut importante bat, gero hemen egon dela zer da euskal musika, zuk erantzun duzu euskeraz egiten dena. Nik lehenengo interbentzioan Josuk aipatu du autu badala, eta hor dago gaia, ez da? Orduan, azkenean, eta gero, punto komunak bilatzeko eta hori, azkenean, euskal musikan jarduten zaeten musikariek edo ekoizleek edo sortzaileek komuna duzue, autu bat egin duzuela. Orduan, ni ez dakik gero punto komun gehiago behar dira, zuk aipatu duzu errendikazioak eta dakite, ze, karo, lehenengo, igual komunean jarri behar dugu zer den euskal musika. Ni ez dakite zure erantzunarekin denok egon gaitezke ados edo... Nik uste hori da betiko eztabaida, eta etiketaren hartuta oso zaila da, ez? Zer, igual, Gernikan egon leke talde bat inglesez kantatzen dagoena, euren artean euskeraz hitz egiten dabela, eta gero inglesez abesten dute. Eta horrek egute autu bat, ez dakit. Alex Ubagoren musika euskal musika da, Amaia Manderoren musika euskal musika da, euskaldun batek egindako musika da, baina igual ez diogu jarriko, baina La Polla Records euskal musika da, ez da hain erraza. Baina nik behintzat, ados nago nahirekin, behintzat euskal musika da, behintzat euskal musika zer baldin bada da euskaraz egindako musika. Gero beste musika bat izango da euskal musika du ez, horren esatzen zutu sentimentu bat dela, gauza asko daudela, ez? Autu badala eta, gero zuk esan, dinote gaia hortik ibili da, eta zuk aipatu duzu horik labur bideak egitea, eta momenturen batean egon dira taldeak euskeraz egitetik pasatu direla beste hizkuntzetara. Eta aldrebes. Ez que, adibidez nik hoi autu hoi ez detin. Osa, nik idaztet euskeraz, eta idaztet erderaz, eta inglesez, eta txinoz jakingo ganu, txinoz da idatziko nuke, osea. Ez que, nik ez dut autu hoi egin. Orduan nik askotan bai, ulertzen dut, euskera, ordea dago euskeraren debatea, ez? Eta musika da, bide bat, azken finen, nik behintzatola ulertzen naiz bain, hau. Musika izango litzateke da, bide bat, euskera indartzeko, eta patatin patata. Baina, ez que euskerazko talde guztikin nik igual ez dut eukin nahi puntu amankomun bat. Ulertzen? Osa, euskerak, guain arte behintzat eukidu esparroi beti kontestatario izan dela, eta hori, esparru hortatik atealako, baina eske igual badaude talde batzuk niena hola ados eta beraien egiteko moduakin eta adosena ona, naiz eta euskeraz izan, igual asko ze puntu komunago dauzket, orduan. Ez da, nik hor egiteko modua, zilegia, egin dezakezuna eduzuna. Baina, balin bada, euskera balin bada puntu bakarra, puntu aman komun bakarra. Hori badaukagu. Bai, hori badaukagu. Ezaguna da hori erabiltzen. Edo ez, batzutan, ez? Baina, horrekin bakarrik ez da nahiko, bakarrik... Nik ez dut uste. Baina bai dela bide bat.
Zena dut, nik ez dakitateak izten dituen edo zabaldu. Nik uste dut zabaltzen dituela. Karo, ez da bakarrik hori, puntua komon bakarra ezin daiteke izan euskara, baina hor badaukagu, eta zu esan egin horregaz. Eta euskara bakarrik edo... Ez dakit, Hor azkenean, historikoki, Durangoko liburu azoka, momentu batean euskal liburu azoka, eta hor asko eztabaidatu egin da, batzuetan hor erderaz egiten den ekoizpenak edo sorkuntza hor egon beharko zen, eta batzuetan izan da hor egon da euskal kulturaren liburuak ez diranak edo diskak ez diranak eta jarraitzen dirak egoten. Orduan hori euskal liburu diska azoka, trasladatuta, dinote eztabaida hori, zer da euskal kultura eta euskararekin lotuta dagona edo euskararen gaiak edozein hizkuntzan tratatzen duena. Gure kasuan adibidez, uda honetan lortu ditugu eukitzea 6 kanta euskeraz. Oso gutxi dira 3 orduko saio bat egiteko. Honekin esan nahi dut, gure musika ez dela euskalduna, argi eta garbi. Egun hemendik eta 20 urtera guk daukagun edo eduki dezakegun eduki guzti hori euskalduna izango den, ordukoak erantzungo dute, iaia beraiek euskalduntzat hartzen duten edo ez musika hori. Beste alde batetik, guk adibidez astelehenean Santo Tomas dela eta egingo dugu saioa txalapartari batzuekin. Orduan, askotan gure kasuan euskara igual ez da, ez dakit zelan esan, ezaugarri edo hori da. Baina beste alde batetik euskal mugimendu bat izan dela argi dago, esan dut txosna guztietan egon gara, plaza guztiak, esan dut, eta Euskal Herrian izan da mugimendu guzti hori, orduan, gure kasuan oso zaila da, zego euskal musikatik oso urrun gaude. Gaur egun oso urrun gaude. Hemendik eta 20 urtean nire seguru nago askok ikusiko dutela hori euskal musika modua, baina zerotik hasiko dutelako. Guk adibidez orain hartu dugu asko kanpotik. Orduan ikustut hemendik eta 20 urtera bai egongo dela iturri asko edo ja sortuta edo ja gaurtik sortzen ari diren iturri berri horiek, baina klaro, euskal musikaren oso zaila da. Euskaraz egiten dena argi eta garbi euskalduna dela, baina euskal musika eta gero igual akzioa izan daiteke edo showa edo zer ekartzen duen horrek edo nori eragiten dion. Kanpoan adibidez ez duzu planteatzen, Finlandiako talde heavy batek ingelesez abesten du eta ez duzu esaten, en plan, como, oye, Finlandia musika mentira edo ez, argi eta garbi ez, talde hori Finlandiara da, abestuko du ingelesez, abestuko du eta gizer. Azkenean, gara, gurean daukagun beste gauza bat, azkenean daukagun arazoa eta daukagun realitatea bai hizkuntza dela. Eta hori, karo, hor debatea, igual marko zan beste txarra bat bakarrik horretako. Euskal musikan zer dan, zer ez dan, Eta gero bai, beste gauza bat, ni horri baten, bagarela herri bat, eta polemikoa da, baina konservadorea. Oso. Eta kulturalki, bai, porque nik egitako ditut elkarrizketak zutagarrekoi, hasi ziren heavy metala jotzen, eta, eran los peores, porque tocamos heavy metal, zagizu, eta hori izan antirevoluzionari. Eta Benito Lertxundia zenean gitarra joten, gitarra espainola. Orduan, ez dakit, azkenien gauzak bebai dauki beran testu ingurua. Eta nik uste, azken, ez garela konformatu behar, eta nik uste konstientiak izan dira zer itzen dugun eta zergatik egiten dugun eta horrek errealitate bat dukela, baina gauzak aldatzen dira. Eta ni, igual nire seme alabak baldin baditut urte batzuen bitartean gaixe, baina igual eurek entzungo da beste gauza bat, sentituko da beste modu baten, eta pentsatuko da euskal musika dela elektronika. Ez dakit. Gure kasuan guk erderaz egiten genuen, tokatu zitzaigun horrela, beroz, baina bai, gara euskal musika ez, bentsat testu iruengatik, bai, gu argi genekoan nun geunden, eta hori argi berdin zait, baina, niri galdetzen diate batzuetan, eta orain egingo bazenuke, egia da nik egoen saiatuko nintzatek ere euskeraz egiten hitzak, noski. Baina gurea ze izan zen, ez. Testu iruenekin lotuta ez, euskal musika eta euskeraz egindakoa noski, ez, du orderaz. Ni uste dut aiatu dela momentu bat, igual, zuek galderak egin nahi baldin baduzue,
dinot momentu ona litzateke, ni ez dakit, entzundakoarekin, Txerrak esan dagoenez jarraitu zapur bat, esan daikegu garainako txemereko ambulante dekola, ezta? Txerrak nahi, egoera soziala zela batzen gituena, behitu dertzun eta ez doka mairu, eta mugimendu oso hori aurre eluen egon, izan zala gehiago euskenia, eta dauzela egun, dauzela inpaz bat, egon ditxe ezin dugu esan zerran euskal musika horregatik, dauzelako hainbeste koagulante, ez dakigu zenak nola batu edo nola gestionau, ezta? Galdera baino izan da... Bai. Pizkatorrekin lotuta Euskal Herrian emun diren musika taldei eta mugimenduei pizkat eman zailen etiketakin, hori rock radical basko, rock amairu, martxa eta borrokarri batasuna kantelatutakoa edo, ia zuek, ia zuek etiketatuak sentitu zareten, eta nola onera edo txarrerako? Etiketak. Ondare bat jaso dudala, ziur. Pero etiketa bat edo ez, berdin zaitek esan, jaso dut mundu guztia. Ez gatoz paper roots batetik. Tenemos la historia, nuestra mochila, y vas con ella a todas partes. Orduan, ez naiz oso etiketa salea, egia esan, baina. Sentitu zara etiketatua, o... Ez? Sentitu bai, baina batzuetan ez duzu gauza kasu handirik egiten. Ez rock radical basko hori kriston polimika altxatu zuen. Esaten duzu que diga lo que sea, vamos. Gu bagenukan hasieran, además, nahiko rollo txarra, gu esaten genuen Benito, nertzen eta hori, naiz eta gauretza zen, duerme basko, ez que horror, eta tal, orain, bueno, urtean ja pasa dira eta nik ere entzuten dut, eta tal, baina hasieran guretzat hori zen, entzuten genuena, errobi, hostia, un poco de rock, zerbait, baina, claro, éramos un poco rompedores bestearekin oso txarra, aldatu dut, baina... Hori lotuta oso famatu egin zen ezara bat, ¿quiénes son los vascos esos que cantan triste? Ni galderetxu bete, bota oso azkeneko partean oso importante ditu inatana puntua mankomunaren asuntoa. Onairi batez ere galdetzea, zuretzat horiez aipatu duzu hasikeran puntua mankomu bat egia esaten jatara bapesarri geratu eta gero aipatu duzu euskaren asuntoa. Zer esposatu nahi zenuen puntua mankomun horretarekin? Nik uste dut puntua mankomun bat Euskal Herri mailan bilatzea, guztiak barrun izatea oso importantea gara, baina zer adierazi nahi zenuen horrekin exactamente? Hezkuntza bat daukagula mankomunean eta herri bezala daukagula zer eginik, hor, uste dut. Zer egin behar dugunik, ez dakit. Taldean horren, ez da baiatu nire inguruan, azteko ja, euskal kultura definitzeko kriston arazoa ditugu. Eta ez bakarrik taldean, hon jartzen bagara, ez gara guztasuna duko, inoz bez. Ez dakigula oso ondo, baina hor badaukagu, altxor bat. Eta izan daitekela, bidea zer gehiago egiteko. Lehen zegoen batasun hori kulturan, ezinbestekoa izan da kultura herri honetan. Oin daukagun kulturaren paradigma ulertzeko, ez dakit, gai garen ulertzeko. Baina, ondala 20 urte zegoen kulturaren paradigma hori ulertzeko ezinbestekoa izan zen Estok Amairu adibidez. Testinguru zehatz batean, karo, beste testinguru batean gara. Eta hizkuntza izan daiteke horren bide bat. Ez. Nik uste dut, badagoela egitea. Baina, asunta nik planteatzen dut adibidez, Lorea, ez da? Loreak eta Astiparti egiten dagoen mogobidearen asuntoa, hori zelan barren hartzen duzu momentu honetan. Zezan aldugu, kultura, zure abia puntua da kultura eta burbet politika eta egoera sozial esan dugu, ez? Bat egiteko. Baina beste, hortik urrun dauzen estilo horiek zelan barren hartzen duzu. Ez nabil estetikaz, ez nabil musika estilotaz. Eso me da igual, que haga electrónica, que haga reggae o que haga tripitrisa. Que no es ni vasca, de hecho. Zer buru
bilatuko genuke, amankomunean, zen nahiko genuke lortu. Ia nahi dugun esken aldatzea, nahi dugun musikari moduan gure asgarekiko edo seguridad sozialarekiko izango litzateke. Musikerria sortu zanean, helburu batzuk lortuko zituen. Izan zarako justo garai bat musikari eta taldepile bat datu zinetela hor. Helburu batzuekin imaginatzen dut konkretuki. Euskara Euskara. Finkatzea, ez? Horregatik esan dut, zilegia dana egiten dan guztia. Egiteko nik ez diot izango pertsona bateri, nahi bat musikaz bizi, egitea. Ezin naiz jarri horren kontra. Gero beste kontua da, hori iraultzarako tresna izan alden edo ez. Nire ustez ez. Baina, zu badaukazu zure lana, ni badaukat nire lana, eta nire lana da. Eta musikariena izan daiteke lan bat. Hortak egongo dira, no? Egongo dira. Baina egiteko moduetatik edo... Ez komplikado. Asko. Da gauza bada, musikari profesionalizatzea edo zure etxera eraten duzun dirua musikatik etortzea, eta beste gauza bada, zure sormena zelako helburua dituen. Baina ez dakit, Mikel Laboa mediku izan zen, eta hortik izan zen ez da intzimatu dute, ez? Azkenean, gauza batek nik uste ez daukela bestearekin, gauza bat estrukturala dela eta bestia da substantzia, ez dakit, testuingurukoa, ez dakit izan esan, baina hor, amankomunean bilatzen den puntu horretan, nik uste helburu batzuk egon badaudela, egon leikela, ez? Bat izan leikela kulturaren edo hizkuntzaren edo zeo zer horren, antzor horren babesa. Eta kulturak badauke ez dakit, etxaiak. Edo euskal kulturak baditu etxaiak. Eta badakigun dauzen, batzuk. Politikoak izan likez, beste batzuk komertzialak izan likez, ez dakit. Horreko asko daude, baina azkenean bai nik usteot, ez dakit, badakit oso utopikoa dela, baina bai neurri baten, ez dakit, struktura dan, edo mugimendua dan, edo zer dan, baina egon badagoela aukera egiteko zeo zer sarean bitartez elkarlanean. Ni honaz ez dakit zenbat asanbladetan eta horre hautseneak, kultura egoten dizenak eta antolatzen dienak, eta hori bada erantzun moduko bat, ez? Da mugimendu bat, iekia, horizontala, neurri baten, eta antolatzen dena gauzak egiteko. Baina estrukturalki horre egiten die debate batzuk, eztabaida batzuk, eta egoten die galdera irekiak zelan babestu gure kultura. Ez dakit, irrati, telebista publikoetan baldintza batzuk jartzea hemen sortzaileek egiten duten lana babesteko. Ekonomikoki baldintza batzuk jartzea hemengo lana babesteko. Ez dakit, nik Frantzian ikusten dut, eta uste dut zinematan pelikula frantzesa daukela derrigorrezko zera bat, edo badaudela, edo horrako zera zer. Hemen, ez dakit, ezkenean, sensazioa daukot beti, beti bilibera dela gure burua norbanakoena, sortzaileena lan egiten, eta dana erdi crowdfundinean beti. Ez dakit. Hori sensazioa bat dauket, eta beti da nik ukidot. Eta uste, hilko naizela eta horrela jarraituko dagoela. Baina, darako euskal kulturaren ezaugarri bat. Lehen militantziak hori bermatzen zegoen. Horain ez nagoen iziru. Ez dakit. Horrekin azkenan galdaretzu, uste dut hori direzela azkenan bazte buruen getxo mailan musikaren inguruko jardunaldi batzuk. Ez dakit entzuna, eta entzun dut, etorri egin zait komentario sortu nahi dutela ez gai moduko bat Euskal Herri mailan izenekoa horren inguruen badakizu zerbait, uste dut hori izango zala elkargune puntu bat eta gero beste aldea izango zen horren barruen taldeek euskal musikaren edo euskal kulturaren alde egiten duten hori izango zen beste hori puntu bat. Zut uste gauza berdina denik, kudeaketa eta beste da... Igual ez dut nazatu, nik ez dut pentsatzen gauza berdina denik, igual ez dut... Ez gae, da Espaini mailan eskubide kultura edo egileen kulturak kudeatzen dituen, egileen eskubidea kudeatzen omen dituena. Eta eki da Euskal Herri mailan kudeatuko omen dituena. Taupakan aukerak eta garbia egin dugu
Creative Commons eta copy lizentzen alde. Orduen, hortik oso urrun daude. Osea, esango nuke aurreko trintzeran gaudela. Baina, bai, niretzat ekiren alde egiten dagoena, ere bidea egin da. Bakoitza dauko bere... Osea, ez ezagunetik izan da gure galdera, ez dut papel ezagutzen eta... Ez que nahi askotan sensazio emateik jotzen deula oso zuzen makrora, ez? Osea, jartzen dugu euskera hor gora, pum, eta benga, guazen iristea aurrea. Igual da importantegoa tarten dauden pauso horiek aurrena finkatzen hastea. Bai. Ez dakit, eske jartzen dugu euskera da urmen guazen denok, bai, eske, bai, euskera baukau komunean dago, talde pilo bat euskera ziten, euskera zetarrera ziten, eta hori ja badaukau komunean, ez dakit nola esan, behar dela herramienta bat hori babesteko, bai, eta egon badao irrati bat, zure lehen esan dezuen bezala, irrati publiko bat, eta irrati publiko hortan zein ari da egunero sonatzen. Edo beto esan da, zein ez da egunero sonatzen nahi. Karo, hor trintxera nun markatzen da zuk esan dezuna, ez? Zuk hor esan dezu, egongo zinela trintxera hortan beste alde, baina eske hori bai, bi trintxera, osea, trintxera banatzen duen bi aldeetan egon lirateke euskal etiketa edo izen hori. Nik ez dut esaten Euskadi Gaztean sonatzen dagoena txapa. Nik ez dut Euskadi Gaztean esaten. Nik argi eta garbi esaten dut. Baina, adibidez, nik esaten da hor helburu politikoa daudela atzetik. Bai, nik uste bai. Eta hor musika jartzen dagoena, aukeratzen dagoena, komertzialki aukeratuko du eta politikoki aukeratuko du. Nik ez dakit hain danik politikoa esanetik, ez dakit hor zensore bat egongo da, Bai, baina esanet, askotan, autoestetiko bat iteak badauka berarekin kontenido politiko bat. Nei pasa zait irrati hortantxe, esatea guri ez, eske zuen temak super guapo daude, baina oso luzeak dira. Oso luzeak dira. Orduan, gure irrati formularako ez dute balio. Bueno, horra izea kanpon jauzten, osea, iten deu, edo gola iten deu, edo ez geha sartzen hor, ez? Osea, el que se mueve no sale en la foto, azken fine. Eta hor ezakit nik ze zentzu arte da hon, bueno, egongo da eduki politiko bat izango du, estetika konkretu bat aukeratzeako orduan. Uzten aizelako kanpon, musika ulertzeko edo abestiak egiteko modu asko. Baina hortik handi tiroak askotan. Nik ez dutena da, ez dutela ulertzen, zer oske izen dagoen Euskal Herriko irrati publikoak, Justin Bieberren musika jartzen, eta Britney Spearsena eta hosti. Harik eta simple bada, lorduna zuten Gipuzkoan 40 principales gainetik egotea, eta egin dute, behar izan duten guztia. Eta ez dozkai gaztea, eta gaztea, Euskadirena... Osa, nik hor gogoratzen, nahi aspaldi esan zidaten, aspaldi, osa, zuk aspaldi laro eta 10.000 tartotan Euskadi Gaztea entzuten bazenun, pilo bat talde entzuten zenitun, estilo ezberdinetakoak, osa, ezkedamente, gaina maketa lehiaketan talde pilo bat ezagutzeko aukera zenitun, talde pilo bat estilo ezberdinetakoak atera izan dira maketa lehiaketa hortatik, eta iristizan momentu bat, derrependen, nahi kontauta, egin zutela Euskadi Gaztekoak olako galdetu gazteria zen nahi zuen entzun eta zerrez, eta gazteria zen omen zuen nahi zuela dantzagarria entzun. Egin zutela kriston aldaketa, kendu zuten pilo bat, eta dantzatzeko musika sartu zutela gehiago. Eta oin dekogun euskal musikaren kuota, da beti lau talde, eta denbora guztiak da etxoten duzu igual, 2 ordurik behin. Ez que askotan abestiak ja daude lehenago prestatuta horrea iristeko, osea, nola inbarret abesti bat hemen sonatzeko, pues inbarret modu hontan. Estribillo, estrofa, estribillo, parte musical, estribillo, punto. Eta gara nik guatzen dut, aspaldi, kanboko topagunean, nahi inguru baten, Josein Atzeberria, eta esaten, karo, eske zuek imaginatu, baldin badator ez dakizein konbainiatik esaten, eske abesti bat jartzen baduzu, oparitzen dizut New Yorkerako bidaia. Ostia, eske nik horrekin eitzen dut, sosketa bat, oso ondo pasatu zetez. Claro, hori egin du Euskal Gaztean, pixkanaka, jarri, ematen didazlau, eta hori zer, pilo bat zosketa, pilo bat denetatik, ze polita dana, baina jarri duzu azkenan Justin Bieber ez dakizein, euskal musika joan da albo batera, eta hau da 40 principales euskaraz. Zu, ez da ni nire... Putada da entzuleak igo direla pilo bat. Eta hori izan helburua. Baina hori da... Baina irrati publikoa da, irrati publikoa da. Pero hace por qué funciona, tío. 40 principales da... Baina hori, militantzian ikuspuntutik eta antolakuntzan ikuspuntutik beha pasatzen da.
antolatzen die, ni behintzat, nire ikuspuntutik argi daukot, nik ez dut gure jo jaietan. Porque nire musika marginala da eta txikia eta kantautorenaz zergatik. Baina ikusten dutez, jaietan jotzen daben talde gehienak bardina diela. Zergatik, bilatzen dalako arrakasta. Lo vamos a petar. Osa, hori da bilatzen dana. Orduen, zer da inbia dutena para petarlo? Kontratatu, honek eta honek eta honek. Eta listo. Eta horre kontrate dituzte. Eta beste batzuk ez dute aukera zirkuito horretan sartzeko, porque no lo petan. Baina eske, ez da gitxori zilegia no ez da, baina hori errealitate hori horrela da. Baina hor musikoak esan dut ez dauka, ez da, hor beste batzu daude aukeratzen. Eta gero daude enpresa batzuk kudeatzen dutena hori, eta dakiguna zentzu dien, eta dela negozio bat eta hortik bizi diela. Baina nik uste dut, gogoeta politikoa, edo bintzat, bai udaletxean dauen jendeantzat eta kultura teknikarentzat, da bai jakitea zer dauen. Eta daude ohituta batzuk, telefono hartzera, deitzera betiko telefonora, eta betiko horrek kudeatzen ditu kontzertuak Imequito de Marrones. Eta hori asko bazatzen da Euskal Herrian. Eta tipo hori sartzen dizu, eskenik talde honekin hasiko gehiago beste hori sartzen badut, baino. Orduan behieko gehien irabazten duen taldea herriko jai guztietan. Bere produktua sartzen dizu, produktua talde guztiak, talde berdinak jai guztietan. Enpresa hori horrekin erazten delako gehiago. Ezkele hitz egin dabe bai radioformulakin eta azkenean gertatzen da, ez da, horre bai, gero euskal musika edo jartzen dutenean, beti direla bai talde berdinak, ez? Esparru hori, lehen esan dugu zenbat talde dauden, eta esparrua oso txikia da, baina ezke gero hori, kejatzen gara egiten du horren salaketa edo irratiagatik, baina gero, bazenean herri mugimendura, guk antolatutako gauzekin, berdina gertatzen da, horrez dago Joseina jartzen musika. Horretzen, azkenean gero... Geratzen da txosnetan, Bueno, bai. Esparru batzuetan gaztetxe baten ez da gertatzen. Bai, hori da, baina azkenean nio bai, gero hor dagoen sailkapen hori edo azkenean egiterakoan pun, zer gertatzen da, basuka ipatikoakoa, Eskorgoaz, alo de... jendeak zentzuten du, nahi duna entzuten du, supuestamente, ez? Eta ez, eske, asko esatu, ez, eske, jode, musika hau jartzeu, jendek hau nahi dulako, ja, eske, nahi hoi lehenagotikan programatuta da zerbait da, osea, logikoa da, jendeak Justin Bieber entzun nahi izatea, egunero 10 aldiz entzuten dunen, eta ez beste gauz batzuk entzun nahi izatea, gauza horiek entzutean entzuten. Eta horrek zer ikusi zuzen hauka hasierako mobidakin, internetan mobidakin, hainbeste informazio, hainbeste aukerak eta hain behar dituzu, azkenean zure aukerak dia berdin lau, edo bost. Itxosenekin, etik ez egizazan zer pasau da, baina errealitate moduen nik bai ikusi dut. Endala 15 urte nire herriko jasetan, oso jende gitxi goten gara. Eta lehen entxosnetan, entzuten zen gehien bat, igual rip, edo kortatu, edo Jose Luanaiak, ez dakit. Eta orain, nik udan eta mintzat, 8.000 bia espautu entzun, La Conocí en el Taxi, pesatu entzun, baina bardin, en plan, ra, eta nik baten esan otzen zu, diru ertetzu hau jartzearen, eta, eske hau da, jende gure dauena. Nik gai hortan esango dizut, Osea, nik ez dut uste da nik txuria edo beltza, osea, nik errespetu guztikin gaur egun atxosna batzuta eta demora guztin rip, la polla, no sé qué, pues bueno, tío, osea, estábamos en el 2015, ez da ginola esan. Eta oso ondo iruditzait ripen abesti bat jartzea, ez da gitzein abesti bat jartzea, baina nik uste hortan itxiten deula, osea, hort artean dago Euskal Herri gindan musika pilo bat, estilo pilo batetakoa, jendeak arriskatu induna benetan, eta hori ez da entzuten, hori gehatzen da, bai irrati publiko horren kanpo, eta bai txosnetatik kanpo. Horregatik esan entzut, igual txosnetan, herriko jasetan jarriko zara jaukoma edo ez dakizer, edo berritxarrak, gehiago, baina dela gauza bat, eta sintoma bat ikuste dutela. Eta nintzen dut beste herritan paroko dara, bai. Jarri danaz, eske... Jarri danaz, bai. Izan da... Eskenean uste dut dagoela tartea jartzeko musika dana, ez? Normalean... Pila bat ordu, pila bat egun, dago jartzeko... Gertatu duala atxosnekin dan zana kontraboterako gune bat, eta hor ja ez da horren beste. Orduan horria, zeran kudatzen duzu hori, ez? Baina balore batzuk badituzu, ez? Bai eta ez. Txosnak joan direnean privatizatzen, ja balore horiek igual galtzen dutezu, desinfla, luego. Si tu nivel de compromiso es menor, si el ayuntamiento trata los conciertos a cambio de no sé qué, Txosnak bete eta eukin nahi badituzu edo laukatu, bai.
Azken helburua balin bada, kaja itea, festa bukatzeinen, pues, claro, pues el taxi, egun osoa. Eske hori da asuntua, helburua batzutan dela kaja itea. Beste askotan ez, eta zorionez, beste askotan ez da izaten, baina kasu askotan, ni agoratzen az, giro konparsei gira, komentak egin dula, eta opaka barruan zeo zer esatia, ez otzen zer esan, baina egia zen, planteatzea zeo zer, Nik egin, iaz ez aurton, txosnetako, Bilboko konpartzetako, kontzertuen, 20% zan bakarrik euskaraz. Txosnetan, Ja. 20% euskaraz, eta Bilbokoak, ez dakite baten mozan. Tan kolonizado y hori dugu askotan itxein dugu bai conversación de bar, eta esan dugu, orain ez dakit barraketan dago hori, baina atera, Bilboko jaietan barrakeroa jarri behar zutela, olen diztik duzun kuota hori irratian eta jarri behar zuten 40 uste duzala, edo 40 edo musika euskaraz. Hori udalak aginduta, kontratuakin ez dakiz zer. Ez esan momentu bat ez duzu, hostia, igual txosnetan egin behar dute berdina, behitu ze tristea da, ez da, baina gaur egun, eta duzu, jode, barrakeroa jartze duten, euskal musika gehiago, txosnetan amaina. Ez dakit, behartuta jartzen dute, baina ez igual azkenean txosnetan egin behar dagoako zeu zer, bai, edu da horretara, jode, pentsatzeko da, ez da eskan dago gauza. Ez que hori pasatzen zitzen, Joan, Euskal Gunera, jartzen baduzu zure egunean Euskal Gunea, noi euskarazkoa besti gehiago entzutea, berdin zaiz ez tiro, berdin zaiz. Baina gau osoa pasatza, Flying Free eta holan, bata bestaren jarraiak, gustatzen zait, baina sartu gehiago euskal musika, Euskal Gunea deitu duzu zure guneari. Eske Euskal Gunea kontsumitzen dute, orduan, Osea, dago kristo... Zoze gertatu da. Ekonomikoki, balorea, zaiz. Baina galdu barako hori. Bai, oso kontrako zeo zer. Ondia, nahiko asimilatuta da txosnen kontua, eta batzuetan bestetan, baina hori ikusi barko zan, kasuan kasu, baina orokorrean... Euskal Herrian euskaraz, beretzonda, eta esen zute euskaraz, goa besti bat, ordu baten, gero ezin gara joan eta... Ezin Euskal Herrian euskaraz ingana esaten hori. Joder, gero pixka bat izan gara konstiente. Oso ondo jartzea beste konpartatu dauzelako, baina ordu oso bat, hor barruan egonda, elkarte bat lantzen duela Euskal Herrian, euskaraz egin behar dugula, osasunean, kartelak, gure bizita zuan, euskaraz bizita hola, eta nino agune hortara, eta esentzutea ordu baten euskarazkoa beste bat bez? Eske hori bada... Goizean. Goizeko amainetan, onben txoko jartzen dira, zuek ez bat egiten, zelan eskatuko dira beste guzti hori. Eske hori da, zuek, zaretela euskaraz ari gala batez, zuek ez baduzu egiten, zelan eskatuko dio bestei? Zai? Gaina, tartea egon da inbeste horretan, ez dagoela zaitzakin. Nagibon esan egot, eta ikusi baino, ez dagoela, ostia, dago, ez? Bai, eta aurreko urteakin aurten zeozera aldatzen da. Eta Juantxok esaten duena, ez da rip eta la polla rekortzen dutera eten gabe. Da hori, baina erdibideko zer, ez? Guztion Arazorik ez, nik esaten joan, baina oraindik entzuten hori. Zula zai, ondoreak kendu dizulekoa guztiatik lastik. Bueno, txutarena, nire bai, etxuten du Rolling Stone, eta ez, alde batetik nik uste dut musika ez dela inoiz, ez? Hor da kasu, baina igual, tristena da, igual, talde berriak adibide, hori gertatzen da, dana bertsioa. Jode, egin zurea, ez? Eta nik egin dut hori, karrozeria zuen, egin dut bertsioa, baina fantasetik bat pizkat hori, ez? Baina egon badago, baina gero zaio, kalean edo zaio kabiaik emoten. Guen zaiatzen dugun lekuan, ez dakit, da kriston lekua bipizutakoa, ongo dira guztira, ez dakit, 40 lokal edo, normalean, konpartituta, ez dakit zer, 40 talde, ni pasiotik noa, entzuten dudan guztia da rocketik gora. Badago pop talderen bat, baina azkenean lau pareten artean dauzen taldeak badagola bai hori, baina gero benetan entzuten dana edo potentziatzen dana edo horri bultzada emoten zaiona, ez zaio beste musika horri edo bultzadarik emoten, ez da azkenean errelebo generazional hori edo mozten da. Baina bai, entzuten da musika igual da musika, euskal musika edo konkretu bat, edo estilo nahiko zehatza edo lan,
eta urtero berdina, diska berria, eta gizte pun, urtero berdina, eta relebo generazionali gazteak edatzen datuzena, geratzen dira lokaleko lau pareten barruan sartuta. Ez da, ez gero, gaztetxetan, olakotan izan dutera aukera nigo bat, Ba, dugu baria pizka bat, ez? Bai, ni uste dut daukadan sensazioa, zabaldu dugu txanda hola hitz egiteko, eta hau gehiago eta zenbait luzatu, negatibotasuna handiagotzen ari da. Eta ni, bai, entzundako guztia, bai, arrazoiak daude, baina nik entzule moduan eta euskal musikazale hori, ni gustatuko litzaidak zerbait positibo entzutea, ni sensazio hasi naiz era positiboan euskal musika ze arrakasta duen ni behintzat nire behatokitik ikusten duen arrakasta daukala, eta bai, udan ondartza eta dagoenean jaisten da, baina euria egiten duenean eta jendea etxean dagoenean igotzen da. Orduan arrakasta badu, eta jentea entzuten du euskal musika. Eta gero ni daukadan sensazioa, ni beti nabil bilatzen eta jorratzen bai internetean, bai erosten ditut diskak eta bilatzen du musika, eta ea entzun letrak aztertu eta ni estilo desberdinak, ni duela 30 urte, bai egia da entzun dudan, momenturen batean talde guztiak momenturen batean roka egitera pasatu ziren, edo triste kantatzen zuten, beste sasoi batean, gero momenturen batean zuk aipatu duzu talde guztiak egiten zuten ska, eta agertu ziren trompetak leku guztietatik, eta edo talde guztiek sartu zuten trikitriza bat, baina gero bestalde batetik nik urtero ikusten dut, igual estilo berri horiek ataratzen dira, eta badaude hortik lan oso potenteak eta onak, batzutan desagertzen dira, ni estimatzen ditu diska batzuk baditut altxor moduan gauza diferenteak egin dituztenak. Eta jarraitzen du horrelako urtero ataratzen da norbait zerbait diferente egiten dela. Herri oso txikia gara. Eta ni uste dut, hau zenbait eta luzatu, joan da, hau ez daki energia negatiboa handiagotzen, baina ni uste dut baditugula gauza positiboak. Ekimen handia, ekimen, ez dakit edo, ni behintzat sensaziore euskal musikazale moduan urtero topatzen du zerbait berri. Ni horregaz, ados, neurri baten bai ikusten dut badauela eta internetek ekarri dauz aukera osonak eta teknologia ekarri ditu aukera osonak jendiak grabatzeko gauzak eta eskaintza ezberdinak egiten. Eta geroz eta estilo ezberdin gehiago daude euskal musikaren esparruaren barruan, eta ikusko topatu raperoak, euskaz rap egiten dago jendia, eta bakoitza bere publikoa dago eta bere bidea egiten dago, eta nik uste dut hor bai irabazi dugula asko. Bintzat irabazi dugu anistasunean, neurri baten, eta igual nire percepzioa izatik. Eta positiboa bai ikustotelako badala gauza bat, belaunaldi berriztatzen dana. Eta suposatzen dut ez dala itoko, ez dala gortuko, sino que jarraituko dagoela, igual beste modu baten. Beste inertzia bat hartu dago, igual sortzaileon, gauza bada kanpotik zelan ikusten da, beste gauza barrutik zelan bizitzen duzu. Eta kontzertu bat emoten gasoi, eta 500 pertsona daude, eta egun horretan zara munduko pertsonaik zoriontzuena, eta horren mugunean zoi, eta laukatu dauz, eta duzu, jode. Baina, azkenean, hau horrelakoa da, honerako txarrerako, ez? Orduan, nik bai uste dut, gauza positiboa badauko zela euskal sortzaileon mugimendua, horrela ditzeko, baina bestia da bada, eta nik uste dut importantea zela bai, hemen botatzea ez dana lorak, sino gauza errealitatea zelako da, esatzen. Hor gertatzen da, mundu osoan, edo bai Espainian, bai Frantzian, bai Estatu Batuetan, musika krisi hori interneten, gero gu hemen... Industria. Industria. Bere sorkuntza ez da, krisia. Ez, industria. Nik bai ikusten dut musika gaur egun ez daukara, behitu saldea dagoen adibidez bertsolaritza baten eta musika gintza bat. Todo el mundo es bertsolari, la hostia, la hostia, Eta hori egin da, hori egin da, izan da, egin eta egin da. Eso no ha salido así de repente, los bertsolaris son todos
otra cosa aparte bertsolaria. Inguratuta gaude. Zer nahi dut, bertsolaritza dago, kristonen, bostak izan, saltxan, eta musika dago hor, bueno, mantentzen dira hauek diskografikak eta ekoizpenak egiten dituzten enpresak eta, baina hor da, bizere, ez dakitela oso ondo zer egin. Pero es que... Dirua irabazten dutenak ere, Internet dagoenetik, venta de discos... Ya, y los managers para arriba. Claro, ha bajado una y han tenido que reinventarse para seguir sacando. El IVA en España, cuando nosotros nos vamos en España tienes un IVA cultural del 21, cuando en Europa es del 4, el 10. Hori errek ere... Ba, horregatik egiten dituzte liburuak. Laukoa daukaterako, eta oso baita bat. Ba, trukoak baituzte, industria hor jarraitzen du, ez dakidana da, nondik joan behar duen, baina industria hor mantentzen da. Horregatik da oso hainak beste libro zer. Ez da zer gatik, da IVA gatik. Behitu zer aldea dagoen uneko horrekan, Agitu, ni horretaz nintzen enteratu. Begiratuko dut beste unen egin eroskotan fakturan, begiratuko dut diskak, eta besteak konparatzeko. Liburuetan da, uneko laba mantentzen da liburuetan. Eskerrak mantentzen dela liburuetan, baina. Perritxe eta porrotxek atara da beli liburua, adibidez. Zaten musika gutxitua dagoenik bez, baina ez da zaintzen horren beste. Hoi ados. Ez da zaintzen, ez dugu zaintzen. Belaunaldi berriak bere, zaintzen ditugu aldugu ninean, baina, karo. Eta euskera benetan zaintzen nahi dienak, guain nahi bezuk esan zu rapero batzu daudela, eskenetzako bidea hor dago. Osea, estilo berri horietan bidea itea da. Lortu behar dana ez, beste Benito Lertxundi bat, jauki deu, ez da ginola esan. Azken finen, baino gero ere bai, eske beti dago pero bat edo baino bat, ez? Eta kasu hontan nik uste baino azaleratu deula denok, nik uste gaurko kartela ikustezunak de más o menos esperoko zula, danak bide hortatik jungo inela, baino egia da, sortzaile piloa daudela, nahi bidez, badaude rapero asko euskeraz soilik eta euskeraz bakarrik egiten dutenak, eta horiek ez daude Durango azokan. O aurten arte ez dira egon. Ez daukate eskaparate hori. Eta horiek benetan nahi dira euskera zaintzen. Horiek benetan nahi dira bide berriak irikitzen, errimatzeko adibidez niri dago gitenen. Errimatzeko formula berri, guain arte inorrek errimatu ez ditun gauzak errimatzen, eta horiek ez dira zaintzen. Horiek ez daude eskaparate horretan, daude betikoak. Eta azkenean nik uste hortaz hitz egin dugula. Eta horrekin lotzea, kriston urte hauetan, musika zuzenean Durangoko azokari begira, bere postua jartzea, eta hor, jarriak izatea, pilo bat taldeen diskoak, kristona izan daraz, eta talde horiek ezin ziren bestela publiko, Durangora joaten zen jende guzti horien gana iritzi. Kristona eskaperate izan da musika zuzenan bezalako, plataforma. Nik ustez horrela bai bultzatu du, ia sostut izan zen urte, edo dela 2 urtez, ez dinot jartzeana autoekoizleen txokoa, azokak berak antolatutako mostradore hori edo... Jarri zuen lehenengo musika zuzenan eta hurrengo urtean... Hori da, baina azkenean, bada horrela pausu bat, ez hortik, azkenean azoka hori bere ganatu du eta esan du, ostia, eman behar zailo ni bebai irten bide bat, edo ni bebai okin behar du eskaparatea, orduan, bentsat hortik bebai, azkenean zeo zer, izan datzen, hori da positiboa. Eta hortzailea ikustea, lau edo 5 egunetan azoka izan dana, zenbat talde pasa diren, ordu erdiro talde bat egon dala jotzen. Eta estilo, kriston estilo ezberdinetakoa. Baina hori sortzeko, musika zuzenean eta bai hautsenean, horre egon da, lantalde bat, estrategikoki pentsatu duena gauza bete egitea, erabaki dauela, gainera mondiola formato bat, esango nuke, irekia, horizontala, horre 8.000 disko saltzen dagoenak eta 100 disko saltzen dugusenak, maila berean daude. Dago orrutegi hau, hartu lekua eta joko duzu, punto, final. Eta hori da gauza bat, nik uste oso positiboa eta ezberdintzen gaituena, eta apurtzen dagoena industria den logika hori. Orduan hortik nik uste ondo bizena da, behintzat esparru berdiak zabaltzen. Behintzat urtean bostu dutan. Baina musika zuzenean bada gauza bat irekia eta edo nokin leikena. Gero, hori da eguneko pila. Igual, gero beste guztia, Ez dakinik beste galderaren bat ez baldin badago,
ba,